Jaun Andreok ongi etorriak Arriaga antzokira. Gogoratzen dizuegu ezin dela, ez argazkirik, ez beste edozein motatako grabaziorik egin, eta zuen sakeleko telefonoa kamatatzea eskatzen dizuegu. Eman handia zuen gustukoa izatea espero dugu. Eskerrik asko. Ezarren hotxa egun batean, bilakatu zen kantagai. Soinu hartatik uste gabean, noiz bat ginaden guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz da sortuz gure aukera. Sekulan izildu gabe, musikak inez goaz aurrera, konpas horretan denok batera, gogor giloturik gau. Telleria, doktorea. Ai, ze sustoa, joder. Parkatu. Ikusi duzu nire panderoa. Ez. Ordu bete daramat bila. Desesperatuta nago. Eta zertarako behar duzu panderoa? Ez dizut esan. Ez. Seminarioan joko dut. Ze ondo! Ikasten ari naiz. Ze ondo! Asier Zaratatxu doktorearekin. Ze ondo. Baina orain ez dut aurkitzen. Pandero. Lastima. Buruan neukan, hau burua. Eta, zu, ez zara konturatu? Kapela zela uste nuen. Panderoa, begira, entzun. Tapa, tarrapa, eta talenturik neukala esaten zuten, ze impresio. Ba, irakasleok esaten dugun moduan progresatzen ari zara adekuadamentean. Bai, ez da, eta badakizu zein den sekretua. Pasioa, Oida. eta pasioa. Zer nahi duzu jotzea, harinarien bat fandangoa, bilbilketa. Gustora entzungurke edo zer gauza, baina seminarioa hasi behar dugu, lastima. Lastima. Urrengo batean, bai? Urrengo batean. Martínez doktorea, bai. Vale. Bueno, arratsaldeon, errektore jauna, dekano, irakasle eta ikasle oro, ez dokiru unibertsitatearen lehenengo online seminarioa duzue hau. Internazionalizazioa dator. Munduko edozein ikaslek bere etxetik jarraitu izango du kurtso hau. Kurtsoa Don Martínez doktorearekin emateko ohorea daukat. Ohorea neurea da. Ez, ohorea nirea da, ez. Ez, nirea gehiago. Bale. Munduan gutxi egongo dira euskal musika Don Martínez doktoriak beste maite duenik. Pasioa, nirea da pasioa. Akaso natura etzen oso eskuzabala izan berarekin eta sudur gehiegi eman zion eta belarri gutxiegi. Eta arritmikoa naiz gainera. Baina txikitan lete, laboa eta lertxundiren aurrean kantatzea lortu zuen. Esperientzia zoragarria. Esperientzia horren ondorioz, kantariek kantabana konposatu zuten, letek zaude izilik aurra! Bai. Laboak ies egitea zilegi balitz. Eta lertxundik bukatu nizuan joaitea eneopilaren egiterat Pariserat baniaz. Bueno, akaso pertsona bakarra egongo da munduan euskal musika nik adina maite duena. Telleria doktorea.
pasio bat. EGB-ko lehenengo mailan triangelua jo zuen kursu bukaerako festan. EGB-ko bigarren mailan triangelua jo zuen kursu bukaerako festan. Bai, EGB-ko hirugarren mailan triangelua jo zuen kursu bukaerako festan. EGB-ko laugarren mailan triangelua jo zuen kursu bukaerako festan. EGB-ko bosgarren mailan triangelua jo zuen kursu bukaerako festan. EGB-ko seigarren mailan geometria suspenditu zuen, 0. Eta triangelua kendu zioten. Bueno, 20 urte eman zituen Bilboko konservatorioa. Enuen irteera topatzen. Aurreko urtea bere lehen diskoa kaleratu zuen. Eta musikarien elkarteak dirusari potoloa eskaini dute, hilala bizirik harrapatzen duenarentzat. Musiko izaten utzi ez eta musikologo bihurtu gara. Nire tesi doktorala imprentan dago. Pandero elektronikoa 16. mendean. Nirea txistuari buruzkoa da. Txistua jo daiteke boxeo guanteekin. Interesgarria. Aha. Eta jo daiteke Zer? txistua. Guanteekin. Ez dakit. Nik galderak egiten ditut ikasleek aurkitu behar dituzte erantzuna. Hori da, beraiek egin dezatela lan, alfer kuadrilla horretarako ordaintzen dute. Bueno, gaurko saioan seminarioaren ikasgai guztiak grabatuko ditugu. Guztiak? Aha. Eta denak sartuko dira examinean? Martínez doktorea, irakaslea zara! Eskerrak! Segidan, seminarioan parte hartuko duten musikariak aurkeztuko dizkizuegu. Aurrera, Adrián García de los Ojos, Iban Ayue eta María Arriaga. Bravo! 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 Bueno, dela prest dago. Argia, kamera, soinua, ok? Grabatzeko moduan. Hasiko gara, Martínez doktorea. Tegeria doktorea. Ez dokiru unibertsitateak aurkezten du euskal musikaren benetako historioa. Unibertsitatearen izenean, agur jaunak... Agur jaunak, agur... Eta nereak, noski? Agur, Anderea eskatasuna. Agur, zuberoa, bazter guztietako txokorik eierrena. Guztioi. Agur zuri, agur brari, agur ikuse guztioi. Bueno, Voltairek esan zuenez, Pirineoen alde bietan dantzan dabilen herria da euskalduna. Hankakarinak eta burua harinago, dantzan hobekiraki harto joran baino. Aioie harto joran baino. Euskalduna kantuz bizi da. Kantuz sortu naiz eta kantuz naiz bizi. Euskara eta musika loturik daude. Gogorki loturik daude. Hala gertatu da historian zehar. Gure historian zehar, zenbat malkota ezpear. Eta hala gertatzen da, gau. Gortuzian jenki nahi zuerte honean, tanke bat topatu dut neure kafesnean. Ez dakit zer daukagun. Bakea da gerra, baina nik bada espada. Zertan zabiltza Martínez doktorea? Zure diskurtsoa azpimarratzen ari ginen. Hau da, euskaldunei musika barrutik ateratzen zaigula nahi gabe. Bueno, ez duzu zer azpimarratu beharrik, Tegeria doktorea, umore zenik ez daukazula ikusten dut. Eta umorea pedagogikoa da. Ondo da, ez dut abestuko. Segi. Eskerrik asko. Eskerrik asko jauna, bihotz. Ai. Barkatu, nahi gabe izan da. Erreflexu kondizionatu bat. Euskalduna naizen ez. Ezin duzu zure hiperaktibotasuna kontrolatu, ez da, Martínez doktorea? Ez. Jare naiz hiperaktiboa. Ez. Medikatuta nago. Ze ondo. Ja, gainditu egin dut. Ea egia den. Esaten ari nintzenez, euskalduna kantazalea da. Zertarako, alegratzeko triste dagoen guztia.
Euskaldunarentzat berdin dira astia eta jaia lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Beti kantuan kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera. Edo zintokitan goiko mendian, itxasontzi baten, aldapeko sagarraren adarraren puntan, Euskalduna beti dago prest ateratzeko dantzara, plazara, dantzara. Edo zein herriko jaixetan. Zergatik, sentiberak gara akaso. Azken finean gizaki utxak gara. Non dago misterio honen erantzuna, non hago ze larretan. Zergatik da Euskalduna kantazalea, zergatik, zergatik, zergatik. Seminario honetan gure tesia forogatuko dugu. Euskaldunok musika barru-barruan daramagu, ongi etorriak beraz. Zein da Euskal musikaren historiako pertsonarik importantena? Laboa, Iparragirre, Maurizia, Evaristo, Lapoiarreko sekoa? Ez dakigu haren izena, baina berak sortu zuen lehenengo musika tresna. Flauta bat! Isturizeko kobazuloan aurkitu zen. Baionako arkeologia musea hori esker hemen daukago. Bide batez eskerrik asko Baionako arkeologia musea. Eskerrik asko jauna, bihotz-bihotzetik. Hegazti baten egoaren ezurrez egina dago. Hegazti baten egoaren ezurrez? Ez zenekien da? Bai, harridura adierazi dut ikasleen arreta pizteko. Errekurso pedagogiko bat. Putre baten egoaren kubitoa da hain zuzen ere. Ez dakigu ze kantak joko ziren flauta horrekin. Egoak ebaki. Putre gaizoa. Jada ezen gehiago putre izango. Eta nik putrea nuen maite. Arkeologo askoren ustez, hau da munduko tresnarik zaharrena. Arkeologo askoren ustez. Zenbat arkeologo. Hemen datuak behar ditugu. Datu zientifikoak. Esate baterako, 9 de cada 10 arqueólogos recomiendan la flauta de Isturiz. Buruan, bai. Karbono 14 froga egin ostean flauta honen adina kalkulatu da. 30.000 urte bete berriak ditu. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, eta urte askotarako. Nor izan zen duela 30.000 urte flauta hori asmatu zuen pertsona? Ander. Tal. Nolako musika egiten zen paleolitikoan? Naiz gogoratzen, oso gaztea nintzen. Nola asmatu zuen gizaki horrek flauta hura? Nahi gabe jo zuen alegiako astoaren moduan? Mirakulu bat izan zen. Hona hemen kondairak dioena. Zeru altuan zegoen jaunak egina zuen mundua. 6 egunetan izerdi patxez moldatu eta ondua. 7. deskantzatzea atera zuen kontua. Izadiaren igeltzerua etzen batere kontua. Hasieran paradisua zegoen eta ona zen. Paradisuan giza seme bat bizi zen. Andertal. Paradisuan isiltasuna zegoen eta isiltasuna ona zen arimarentzat. Ze isiltasuna. Ze ona arimarentzat, ze pakea, ze lasaitasuna. Eta giza semeak ikusi zuen lasaitasuna ona zela eta isiltasuna ona zela. Eta zoriontsu bizi zen paradisuan. Orduan, jainkoak txoria sortu zuen. Eta txoriak kantatzen zuen. Eta jainkoak ikusi zuen kantatzea ona zela.
Eta gizasemeak ere ikusi zuen kantatzea oso ona zen. Osea, ez soinu polita. Baina jainkoak lege bat ezarri zion gizasemeari. Gizonari hitza eman diot, eta txoriari musika. Gizona txorien moduan kantatzera ausartzen bada noiz bait, paradisutik bidaliko dut. Ondo, jauna. Anderea. Zoriontsu bizi ziren denak paradizuan, gizasemea hizketan eta txoria kantari denak pakean. Ze pakea. Eta halako batean, gizasemeak sentimentu berri eta bortitz bat ezagutu zuen. Inbidia! Ui! Nor kantatuko ote du soinotxu hori? Txoritxua, zatoz, txoritxua, txiruliruli, txirulirula. Eta orain zer? Kontuz, gizona! Txorien musika egiten baduzu, kondenatua izango zara, betirako. Halako batean, lurpeko aitzulo sakonenetik sugea irten zen eta esan zion. Baki, eta musika zuria izango da betirako, ez ditzu alde egingo. Eta gizasemeak eboboak ebaki zizkion txoriari, eta ezurra atera. Da? Nola jotzen da hau? Eta sugeak musikaren misterioa azaldu zion. Odi sonoroa kolumna gazioso bat da, non tono ezberdin asko sortu daitezke, odiaren luzeraren arabera, tono bakoitzak badauka bere vibrazioa. Ez dut piperrik ulertu, Eskalak baditu zazpitono bete, eta gero beste zenbait semitono, bemol sostenitu eta semikortxeak. Nota guzti horiegin musika sortzen da, utz egin besterik, ez duzu behar, do, re, mi, fa, sol, do, si, la, sol, fa. Orain, bai. Eta musika sortu zen! Ikasgai honetan euskal musika tresna tradizionalei buruz hitz egingo dugu. Aurrena txistua izan zen hasierako ezurrezko flauta xume hartatik garatua.
Musikologo askok ikutu falikoa aurkitu diote tresnari. Baina baieztapen horrek ez dauka inolako funtz zientifikorik. Txistu kontuetan tamainoak badu bere importantzia. Txikiari xirula deitzen zaio. Eta handiari berriz silbotea. Silbote gutxi dago. Silbote baten jabea dela esaten duen jende askok, txistu normal bat izaten du gehienetan. Edo xirula sistrin bat. Bueno, txistua gure tresna tradizionalik ezagunena da, baina ez bakarra. Adarra jotzen ere badakigu. Ze adar? Nola dauka izena? Alboka! Mingainaren alboan neukan. Konturatzen bazarete, albokariak ez dio putz egiteari uzten. Egia? Ezenekien ala! Bai, arridura pedagogikoa izan da. Albokaria orduak eta orduak egon daiteke putz eta putz egiten. Hartu arnasa, motel! Alboka zaratatxoa iruditu bazaizu, prestatu zaitez urrengo entzutera, dultzaina edo gaita. Zergaitik izali dituzu belarri? Zer ez izut entzuten? Bueno, perkusioa ere oso importantea da gure musikan, ritmoa. Euskaldunok ritmo propio bat daukagu, sortzikoa. Eta perkusio tresna ugari sortu ditugu. Zaharrena, txalaparta. Tamborina. Panderoa. Junjuna. Eta denak bandera. Batukada. Hauek dira Euskal Herriak dituen tresnazar guztiak, instrumentuak balauekin ospatu dira festa handia. Gure bilaitona eta monak aurkitu zuten ezkongaia, tarbasoen enborberetik sortuko dira gero bestia. Eta iaia konturatu gabe, erdiaroraino iritsi gara. Azaldu dugu lehen nola euskal musika errebeldiatik sortu zen, eta ondorioz euskal musika errebeldia izan da, beti poteriaren kontrakoa. Erdiaroko musika horren adibide ederra da. Entzun dezagun segidan, 1125ean, Zugarramurdiko herrian, Bianako printzeak, eta Zugarramurdiko herriak berak, inkisidore jaunari eskaini zioten kanta. Martínez doktoreak egingo du Bianako printziarena, eta ni herriaren ordezkaria izango naiz. Inkisidore jantzit gorena, Zein ederra den zein handia, Andreak zutara botatzea, zer egin ondrautan horia, lanbide itxusi eta zikina, benetan da sorginkeria. Jakintzazue zorgina berez, Infernuko piztiak dira, ez du existitzen inon ere, giza seme gaiztoa hori, nire gogoa betetzekotan, errautuko nituzke rodi, zu geldoan erreko nituzke, sufritu dezaten gogoi, apestikutan ole jendea, egun hona badizueten ni, ta inkisidore jaun gorena, ez dago zu baino handiagorik. Bueno, perplejitatea ez da. Ez du ematen oso errebeldia, ez? Nire zait bat ere rebeldia iruditu. Lagunak, erdiarokoak agian gutxiago dutxatuko ziren, baina tontuak ez ziren. Bianako printzearen bertsoak izilaraz egin zituzten. Batek daki nola? Bere mikrofonoa muteatuz, bakarrik entzun ziren herriaren ordezkariaren bertsoak. Entzun dezagun.
Andreak zutara botatzea, lanbide itxusi eta zikina. Jadizazu ez orginak berez, ez du existitzen inon ere. Nire gogoa betetzen gotan, zuk geldoak errego nituzke. Abestikutan noble jendea, ta inkizidore jaungorena. Bai. Behar bada baten batek pentsatuko du hau ezinezkoa dela. Erdiaroan ez egoela mikrofonorik. Bueno, baten batek ala pentsatzen badu, igo dadila ona eta bota dezala teoria hobeago bat. Inorrez, aprobatuta geratzen da beraz mikrofonoren teoria. Eta sexua? Errebeldeak alziren erdiarokoak sexu kontuetan. Ba begira, eztabaidak daude horretan, jendea ez da ados jartzen. Jarri dezagun adibide bat eta zuek atera ondorioa. Aialago baiadan, Isabelatxu izeneko Andre gazte bat bizi zen bere senarrarekin. 1927ko maiatzean, senarra bidai luze bat egitera joan zen. Vitoriara edo. Isabelatxu bakarrik utzita. Hauxe da, gertakariari buruz konposatu zen balada. Senarra joan da urrutira eta Isabelatxu gaixoa, atseka tristura handi bat Sentitzen du barrenean, kontsolatzera etorri zaio fraile zintzo bat etxera, astotxo baten 14 korritu eta ondoren. iritsi eta jo du fraileak Isabelatxu natean, atea ireki eta frailea Barreneraino sartu da, frailea ikusi eta Isabelatxu bihotz espostu da, andere gaixoari gogoa bere alaltzatu zaio. otoiz egiten aritu dira Errosario santua, hainbat alditan errepikatuz Guztira bost paseian bukatu eta Isabelatxuk eskuan urtsu eman dio, eta gure fraile zintzoari bere alaltzatu zaio. frailea jatorta eskerronez Barreneraino sartu da, Isabelatxuk kontsolaturik sentitzen du barrenean. frailea ere kontentu dago, Korritu eta ondoren, bihar berriro egingo dute guztira bost paseialdi. Eskerrik asko. Errebeldeak ziren sexu kontuetan. Istripu bat izan zen, ez dakigu. Hitz egin dezagun orain, euskal musika klasikoari buruz. Euskal klasikoak entzun eta segidan lau urtaroak lan zoragarria datorkit burura. Udazkenan, negua, uda eta batez ere udaberria lan zoragarria. Nola zen kompositore hau? Igolin jolea, Antonio Eguraldi. Antonio Eguraldi, bai. Bueno, eta kanon ezagunaren egilea, Patxi Beltz. Opera kompositore universala, Giuseppe Verdin. Pianorako nocturno hunkigarrien egilea, Frederik Txomin. Tristuraren musikoa, Gustav Mahlerus. Eta hiru izen handia. Juan Sebastian Ludwig eta Wolfgang Amadeus. Zaharrena Juan Sebastian Bajenetxea izan zen. Etzen oso ondo ulertu izan bere garaian musika zaila egiten omen zuen. Hala da. Niri Juan Sebastian Bach. Ja, Ludwig aldiz, hobe. Ludwig van Beethoven. Beti. Wolfgang Amadeus, txikitan, ume prodigioa izan zen. Eta oso itxusia ere. Asko bere izenagatik ezagutuko duzue Wolfgang Amadeus Mozart. Bai. Entzun dezagun orain,
Juan Sebastián Bajenetxearen tokata eta fuga, txistu, tambolin, eta panderorako. Pandero! Bai, txarra bat, moldaketa txiki bat egin dut honetarako, zuen baimenarekin, aurreneko 8 konpasak nirea dira, hau da, panderoarenak, eta gero zuek sartzen zarete, bera, tapa, ai, hemen rapata, txona, tapa, Martínez doktorea! Ez da gizela gertatzen zaidan, ondo prestatuta daukat, Atzamarrak hotzak ditut, lastegatik. Berotu beharko nituzke. Baina zaitez kamarinora berotzera. Baina seminarioaren... Ez dago presari, jendea lasei dago eserita. Ordu erditxo, ba? Behar duzun beste, Martínez doktorea, behar duzun beste. 3 ordu laurden Zun nahi duzuna, lasai joan. Tapa. Jaun Andrea, Juan Sebastián Bajenetxearen tokata eta fuga re minorrean panderorik gabe. Tokata duzue, ja? Urrengo mendeetan Euskalduna kantari jarraitu zuten, baina ez zaigu arrasto handirik geratu. Orduko grabazioak kalitate eskasekoak omen ziren, analogikoak badakizue. 19. mendean Euskal musikaren monstruo bat jaio zen. Gozilla. Iparragirre! Iparragirre! Iparragirre gure lehenengo artista petua da. Bohemioa, abenturazalea, musikaria, aktorea... Eta bertsolaria. Baita. Baina bertsolari desberdina, bertsolari eskolatua. Zenpelarrek bertsolari herrikoi, eskola gabeak, desafio egin zion, behin. Baina Iparragirrek ez zion erantzun, ezen ausartu. Erantzun zion, baina bere modura, bere kantekin. Iparragirre, abila dela, askori diota ditzen. Euskaldunen artean guztiz maitatua naiz bai. Eskola ona, eta musika, horiekin zerbitzen. Badakizu gaztetatikan herritik kanpora, estrangeri aldean pasa dut denpora. Ni enauzu ibiltzen, kantuz dirua biltzen, komediante moduan. Egun batzutan pobre, beste batez jauna, kantari pasatzen dut nik beti eguna. Debalde festa preparatzen dut.
Gogoan dedan orduan. Viva Rioja, viva Navarra, ustu dezagun pitxarra. Eskola ona eta musika, bertsolaria gainera. Eskongaietan zerbait banintzen, eskondu eta ezerrez. Go ere zerbait izango gera, hola hornitzen bagera. Gitarra sartxo bat da niretzat laguna. Horrela ibiltzen da artista euskalduna. Atoz gure kalera, baserritar legera, musika hoiek utzita. Orain endaian nago zoraturik, zabalik begiak. Errenterian bizi naiz eta egizan da zu bizita. Ardo fina eta jateko ona jartzen badute gaur ugari. Glu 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 glu, glu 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 glu, glu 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 glu. Iparragirre aitzindari bat izan zen. Bera izan zen gure lehenengo kantautorea. Kantautorea hitzan entzun eta berehala, 60ko hamarkadako belaunaldi mitiko hura etortzen zaigu burura, Stok, Amaiu, Laboa, Lete, Lertxundi, Iriondo, Artzeanaiak, Diktadurapean bizi ziren eta mezuak metaforaren bidez eman behar zituzten zentsura saiesteko. 60ko hamarkadan gaude. Ni garai hartako kantautore bat naiz. Ni bere laguna, bere kanta berri bat erakutsiko dit, ze impresio. Bueno, oraindik ez dago bukatuta, baina ilusio handia dokat, nik uste dut honek etorkizunean errakasta handia izango duela. Aber, Agian. Mendian larrartian aurkitzen da loretxo bat, aurrean umetxo bat, loretxoari begira. Ondo. Horti doa, gutxi gora bera. Loretxo. Hoi da, loreak, bai. Niri loreak gustatzen zaizkit. Bueno, lorea kasu honetan ez da noski lore bat, metafora bat da. Ez? Eta orduan zer da lorea? Koño, herria. Lore asko daukan herria, ze herri da hori? Euskal Herria! Baina Euskal Herriak ez daukan lore baten itxurarik. Baina metafora bat, Ez hau lertzen, aldatu behar duzu. Ondo da. Zedez. Mendian larrartean aurkitzen da Euskal Herria. Aurrean umetxo bat Euskal Herriari begira. Ondo, horrela ulertzen da. Horrela utziko dut, ondo da, venga. Dena den, Euskal Herria ez dago larrartea, paisaje ederrak ditugu. Bai, metafora bat da. Bai? Eta orduan, zer da? Euskal Herria zapaldua dagoela askatasunik gabeko eremulatz batean. Horrela askoz ere argiago dago, mote. Baina metafora! Ez da ulertzen, aldatu behar duzu. Askatasunik gabeko eremulatz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean umetxoa Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio. Alto. Arantzak? Euskal Herriak arantzak ditu? Baina ni metafora bat da! Metafora bat? Bai! Eta zer esan nahi du? Kontxe, arantzak entzea esan nahi du, diktadura frankistaren errepresiotik askatzea. Esan argi eta garbi, mote! Baina metafora! Ez da ulertzen, aldatu behar duzu. Askatasunik gabeko eremulatz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean umetxo bat Euskal Herri zapalduari begira. Umetxoak ikusirik Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du. Etorkizun politiko itxaropentsu bat emon. Horrela, bai, ondo, horrela oso argi behatzen da.
Bai, oso... Dena den, ume batek ezin du Euskal Herria askatu, Handiegi geratzen zaio enpresa hori, ez da sinesgarria. Baina umea metafora bat da, gizona. Bai? Bai. Eta buan zer da umea? Kontzientzia politikoa daukan Euskal Herritar bat. Alde ederra, nola nahi duzu jendeak ulertzea? Ja, baina metabra... Ez da ulertzen, aldatu behar duzu. Baina, umea. Askatasunik gabeko ere mulatz batean aurkitzen da Euskal Herri zapaldua. Aurrean kontzientzia politiko daukan Euskal Herritar bat. Euskal Herri zapalduari begira. Kontzientzia politiko daukan Euskal Herritarrak ikusirik. Euskal Herri zapaldua ezin bizirik. Diktadura frankistaren errepresiotik askatu nahi du. Etorkizun politiko itxaropentsu bat emon. Orduan izango baitu. Askatasuna eta buru jabetasuna. Orduan emango baitu gari bere fruit. Horrela bai, asko zer argiago dago. Baola utziko dut orduan, eskerrik asko. Luzea, ez da? Zer da hori? Polizia! Ez! Poliziaren metafora bat ala bestea! Denborarekin metafora politikoak indarra galduz joan ziren. Poliziak berehala ikasi zuen metafora guztien esan nahia. Txoria, Giza semea. kaiola, Kartzela. arantzak, Errepresioa. aizea, Askatasun. aitorren hizkuntzarra, Euskara. arbasoen baratza, Euskal Herria. soineko zuriz jantzia buruan orlegi bihotzean sua. Zuri, berde eta gorria. Ikurriña. Denak ikasi zituzten, nola konponduko ziren bada kantariak zentsura saihesteko? Euskara berri bat, asmatu zuten. Euskara ulerkaitz, kriptiko, euskara klandestino bat, asmatu zuten. Aire txun txikitun, aire txun laile, aire txun txikitun, aire txun laile. Urra labirun, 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 labirulera, urra labirun, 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 labirulera. Eta lelori bailelo, lelo azara leloa. Eta lelori bailelo, lelo azara leloa. Txantxibirita biltzanian, elorixio galian. Ala kinkiri, ala kinkuru, ala kinkiri kukurun kanta. Zuklakla, Antoni Burri, lebatza ostuta bele onpeperetik. Alaken, alaken, ala pikula tumbaide, errespondo la pikula tumba, Jesus Maria jaikoa zen. Baina, adiskideak, hizkuntza kriptiko, hizkuntza ulergaitz, hizkuntza, nola esan, klandestinoaren maizua, erregea, jainkoa. Mikel Laboa. Subiots meios maienian mieniak zaien mieniak zaien mieniak zaien Dios maieniak zaien mieniak zaien Dios zaien mieniak zaien Dios maieniak zaien mieniak Dios maieniak zaien Dios maieniak zaien mieniak zaien Dios maieniak zaien mieniak zaien Subiots Dios maieniak zaien mieniak Dios maieniak zemiene ialialeia Dios maieniak zeialiamen semene yesero maieniak zeialamiene Dios maieniak zeiemiene Dios maieniak
Beste bat joko dugu, harin bat, fandangoa, biribilketa bat. Pentsatzen ari nintzen, garai hartan, euskal musikat bazukala gai nagusi bat, Bai, bueno, bai, askatasuna. Ez. Bueno, bai, euskara. Ez. Justizia. Demokrazia. Burujabetasuna. Txoriak. Txoriak. Ez arete konturatu zenbat txoriak gertzen diren gure kantetan. Ez dira inbesterako izango. 5 euro bainez, dozena bat kanta aurkitu. Ointxe bertan txoriak aipatzen dituztenak. Ezetznik. Kamara bat. Txori errezinu. Bat. Aldapeko zagarraren agarraren puntan, Txoria zegoen kantan. Bi. txoriei errain ale. Hiru. Txori txikian itzelari. Lau. Horma zararraituetan txoriak dira. Bost. Nik zuzaitut maiteago, txoriak bere kumiak baino. Bueno, sei. Euskal Herriko tristura, Soineko beltzen joskura, txori negartiz bertena. Zazpi. txoria baino ere, harinago dantza. Sortzi. Txori eier bat atzamandiz, ipaubeko zerorenko Bederatzi. Nirani gugarela kaiola batean jarritako txoria. Amarra. Txori, Ez. Eta nik txoria nuen maite. Amaika, baina 12 esan. Besteren bat egon behar du. Ez dago gehiago. Uso zuria, uso gorria, dantzan dabizuaren Ez, usoa, esan du, horrek ez du balio. Baina usua egazti bat, da? Egaztierrariak pausatu dira lehioa. Txantxangorria naiz, gelako zapaia. Ez du balio, usoak ez du balio, ez, txoriak, esan duzu, txori hitza aipatu behar da. Eta 11 baino ez duzu aurkitu, beraz, mezkera 5 euro horiek. Barkatu, Bizkaiko aberatsak? Bizkaiko ez. Bizkaiko aberatzak dira diruzale, txerri erosle eta txoriz. Txori. Ondo da. Txori zoalakoa. Ondo da, bai, egia da, bai, txoriak agertzen dira, bai. Dena den normala da. Animaliak askotan agertzen dira euskal kantutegian. Animalien artean bizi gara. Denetarik dago, urtzintzak. Baleak. Zezenak. Astotxoak. Katutxoak. Eta animalia txiki, galari, koloretsu, jostalari hori. Tximeleta. Txakurrak, Euskaldunok txakurra izanaren lagunik onena dela erakusten dugu kantetan. Esate baterako ertzainaken kanta polit horretan. Zibizpazen parabelu. Egun guztia irauten duzu, zure kainoari
Martínez Dotorea gaizki ulertu txiki bat egon da, akaso. Zer da? Sekundu bat egon. Ulertzen. Polizia dela gizonaren lagunik onena? Ulertu duzu? Jakina. Eta orduan? Pintxo? Bueno, Martínez Dotorea zibizpazen parabelun kanta hori entzun eta berehala 80ko hamarkada etorri zai burura. Euskal radikalaren garaia. Errebeldiaren garaia. Ai, errebeldia. Esan dugu lehen, euskal musika errebeldiarekin lotuta dagoela. Eta errebeldia justiziarekin dago lotuta. Jakina eta justizia epaiketekin dago lotuta. Beraz, epaiketak euskal musikarekin egon beharko lirateke lotuta. Jakina. Euskal musikarekin justizia ezberdina izango zen. Hobea, zuzenagoa, azkarragoa, desberdina. Eta hori, ez da gutxi. Ni akusatua izango naiz. Ni abokatua. Ni fiskala izango naiz. Ni takimekanografoa. Eta alguazila. Oina. Eta epaimaia. Eta lekukoa. Eta publikoa. Bani epailea. Eta epaiketa astera doa. Zindagizu egia esango duzula eta egia baino ez? Bai, zindagizut ez dizudala inoiz gezurik esan. Zu lasai egon. Ura edo edan nahi duzu? Ez dut nahi, ez. Egia da, irailaren 5ean Morora jeitzi zinela kostua erosteko asmotan. Egia da, Protestatzen dut. Ezin dugu epaitu antecedentak ezagutu gabe. Nire defenditua familia apal batean jaio zen. Zazpi zenideko famili batetan arontza zen nire aita. Pariente aberats bat izango zuen denok bezala. Osaba komerzianterik ez nuen izan abana. Ez ba, guztiz pobrea zen. Nizikera pobre ere mulatzoetan ez dugu zaldirik. Beraz, guztiz ez gira aberatza. Baiez ba, pesau! Arratoiak baino pobreagoa zen. Eta hala ere saiatu zen zintzoa izaten. Eskolan hasi zinen, ez da, eundoko ilusioarekin. Goizetan pozikoa zikastolara. Etorkizun bat ereiki nahi zuen. Nik enkargatua izan nahi nuen. Protestatzen dut. Gimnasia ere suspenditzen zuen, zelako bronkak etxean notak ematean. Zaidagoa, zaiaita. Eta eskola utzi zuen Alferronek. Estudiante tunante baino hobe nuela. Lanean hasi. Oso goizetik lanean hasi eta gehien ardian. Bilindama gelditu gabe, oste zinundu artean. Arroba dena busgatzen eta... Baiez ba, pesau! Nire defendituak gogor egin zuen lan. Lana zegoenean. Guretzat berdin dira asteak eta jaiak. Goize berdinak, zuretzat astegun guztiak ziren jai, astelenetan Jai ondoren alperra. Bai, baina aste artetan. Euria goitibera. eta asteazkenetan. Osabaren eskonta. Baina ostegunetan. Amonaren egura. Ostiraletan. Ainetako mina. Baiez ba, Pesau! Normala, lan gutxi egitea kobratzen zuen miseriarekin. Bidua barrun jatea da, digorren beste nekemena. Eta gainera, lan istripu ugari. Atzo, hil ziren amaratxo. Aitzakiak. Zergatik etzen nuen lanean jarraitu. Ez zaidazu galdetu, gauza guztien arrazoi gordea. Jakina zergatik izango da. Krisia etorri zen, gauzak aldatu egin ziren. Nolandatzen diren gauzak, nolandatzen diren gauzak, kamarada. Aurkitu nahi duenarentzat lana badago. No nago. Ezin da lana topa. Ez da posible, ezin liteke.
Alferronek lan bat topatuko balu. Neria izango zen, lehen zuen Noiz aurkitu zenuen azkenengo lana. Mila bederatzireun da lehenengo urtia. Kastaroa, alperrikandu du alferrean. Uztaila hontan beteko ditut, nik nahi baino urte gehiago. Neskak utzi zuen lanik ez zuelako. Maitia galdegin zautan, lana banuene. Eta zer esango zion berak. Agian egin bate. Bai zera, saiatu ere etzen egiten, juergan egoten zen egun osoan. Kalian gora, kalian bera. Protestatzen dut! Nire defenditua lan bila ibiltzen zen. Edo zein herriko jaixetan. Hoize, txurrutean. Ardoa edan da mozkortzen nahi. Ondo da, bai, ardo apur bat, agian, baina drogarik bat ere. Alegratzeko triste dagoen guzia. Seguru kanotoren bat, egunero, Laua diru Bai, boxas. porroak bai, baina koka eta kaka horiek bat. Sarri. Noski, jende guztiak hartzen ditu, eta... Sok zergatik. Jakina gizarteak bultzatzen zuen konsumitzea. Saldu nahi dizkiote makainu guztiak gauerdiko izarrak eta eguzkiak. Inoren gainatzeko nolako trastiak. Eta bere pizio guztiak pagatu alizateko morora jeitzi zen. Beloradora joango nahi, Eta- beloradotik balakara. Baina horrek ez du ezer esan. Horrek ez du esan nahi. Hauze destinu petra! Baiet ba, pesao! Eta han, harrapatu zintuzten. Hiltzapean sartu naute, poligi. Eta komisaldegian tratu txarrak jaso zituen. Baino egin naute mintza arrasteko. Protestatzen dut! Kartzelako medikuak ez zuen tratu txarrik aipatu. Bera, Isilik da. Jakina, kartzelako medikoak badaki. Isilik egoteak zenbat balio du. protestatzen dut! Gizarte demokratiko batean Bota bizi. dezagun demokrazia zerria zara. Epaile jauna, epaimaikideak, eta takimekanografoa, eta publikoa, oroar, ni gizon honen alde nago. Zeukan diru apurra gastatu egin du nire defensa Dirurik ez ordaintzeko. baina, izarra gurekin daude. Dirurik ez? Poltsa ederra zenuela esan zenuen. Poltsa banuela baina. Zer, Dirurik ez. nola? Dirurik ez. Bat ere ez? Ez ba, pesao! Eta ni hemen denbora galtzen. Hala, bilatu ofizioko abokatu bat eta utzi pakeak. Ez atenzion oraindik, ez zaitez joan arri. Ikusi duzu ze fundamentu gutxi? Ez da golotxari. Gure asmoak esperantza, egia askatasuna, justizia bakea. Mitoak itutzak. Protestatzen du! Justizia kakazar bat da! Bai, baina... Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin! Inon baino alaiagoa izanen da. Ta zer ez da berdin!
Besta joko dugu, harinari bat, fandango. Bidibidea bat. Zitu Martínez Otoriasen euskal kanta tradizionalen letrei buruz hitz egin behar dugu orain. Lastima. Gure euskal kanta herrikoien letrak, ze aberatsak ez, zenbat ñabardura, fin. Pena, jende asko ez dela konturatzen aberastasun horretaz. Bueno, denak ez dira musikologa. Sensibilitate berezia behar da. Oso berezia. Esate baterako. Antero, txamarrotila, zingerren, bibotila, arezek, eidauko, preso, tximinoia. Ollo ipurdia. Ze azpimarratuko zenukezuk kanta honetan, ze azpimar, zer dio? Zer dio? Bueno, nire ustez irakurketa anitzeko kanta. Metatextuala, bai, duda bai. Baina konkretuki? Konkretuki? Bai. Bueno, bakoitzak bere irakurketa egin dezake. Duda barik. Hori da kanta honek daukan aberastasuna, ez da multikonzeptotasuna, anistasuna. Baina apur bat gehiago konkretatuz? Gehiago oraindik. Detaile bat edo, bai. Bueno, nire ustez tximinoaren drama islatzen du. Tximinoak giza seme izan nahiko luke, baina urrun dago giza seme izatetik. Preso dago alegia nola bai bere tximinotasunean. Txipiroia. Bizkaiko kostaldeko kanta da, eta tximinoia ez da tximinoa, baizik eta txipiroia. Hola. Bueno, arrazoi gehiago, txipiroia asko zurrunago dago gizakume izatetik. Makina, txipiroiaren drama existenziala. Drama existenzialei buruz ari zarela ona beste hau. Horra txuntxurun berde. Mesmeru mokordo. Horra txuntxurun berde. Mesmeru mokordo. Hortxe goian, atzo bat, kaka egiten dago. Unkigarria. Nola geratzen zara? Unkigarria. Nola interpretatuko zenuke kanta hau? Niretzat, importanteagoa da, sugeritzen duena, esaten duena baino. Azpitestua. Hori da, lerro artean izkutatzen dena. Dena den irudik txundigarria da, ez duzuzte? Duda barik. Amona gaxo hura. Orgoia. Bere bakardadean. Kaka egiten. Bueno, berez ez dago kaka egiten, noski, hori lizentzia literario bat da. Jakina. Berez zera egiten dago. Hori zera dago. Argi dago! Guztiz, argi. Drama existenziala. La solitude. La decadanza. Honek zera ekartzen dit burura, Maria Andresen drama laskar. Maria Andresen korotza. Zazpi libra eta bost ontza. Arek egiten deu, de masa. Epel. Lodi. Punta. Mota. Euskal musika tristea dela dio jenteak, baina hori lagunak. Topiko bat, besterik ez da. Ez dokiru irratiko ez galdu esperantza saioa duzu hau. Zuretzat, bizitzeko esperantza galtzen ari zaren horrentzat. Ez zaude bakarrik gau ilun eta triste honetan. Dei bat daukagu, Gabon? Gabon. Nor zaitugu?
Jonander, Bilbokoa. Jonander, diputazioko funtzionarioa, ezta? Bai. Emazteak utzi eta hiltzeko gogoa zenuen joan den astean, horrela jarraitzen duzu? Ez, ondo nago, orain. Gainditzen ari naiz. Emaztea ahazten hasi naiz. Zorionak, Jonander, behon deizula, baduzu motibo asko bizitzeko, gizona batez ere lanpostu hori. Mesedez, aldatu alduzu musika hori. Ez zaizu gustatzen? Bai, ederra da. Baina gogora ekartzen dit, triste bizi naizela, eta hilko banitzo Baina ez duzu esan tristura gainditu duzula? Oraindik badaukat bihotzean, hainbat atsekabe. Mesedez, aldatu musika. Bai, eta parkatu. Eskerrik asko. Bueno, orduan, esaidazu, tristura gainditzen hasi zara, ezta? Bueno, egunez zerbait alegratzen naiz. Ederto dago hori, Jonander. Baina gauez, beti penetan. Mesedez, ipini beste musika bat. Ados, eta parkatu, nahi gara izan da. Beraz, Jonander, emaztea burutik entzen hasi zarela diozu, bai? Bai, beraren gandik, urrun, triste banoa. Bueno, triste, ez, tristura gainditzen hasi zara, Ez dakit, ez baduzu beste musika bat ipintzen. Os, temoso jarri zara zu musikarekin, ondo da, aldatuko dut. A ber, bueno, hau kanta alaia da, ezta? Bai zera. Zer duzu nahi buruan, gizona? Hiltzen naizenean nire emaztea ez dela nire ondoan egongo. Ez joan egin da, urrutira, baina gainditu egin duzu depresioa. Ez dakit banik musika horrekin, kendu mesedez. Ados, lasaitu gaitezen, mesedez, Jonander, lasaitu gaitezen. Eta ustu zure barrena. Konta iguzu guztioi nola sentitzen zara orain. Begira, egia esan, ez dira betiko garai honenak. Bakearen ostean dator ekaitza. Uda berririk ez, niretzat. Mesedez, kendu musika hori. Ondo da. Jonander, nik musika aldatuko dut, baina zuk hitzeman behar didazu, tristura gainditzen saiatuko zarela. Saiatzen naiz. Baina, pasatzen naizenean, leihopetik. Egarra urteten zait, begibietatik. Baina gizona, ez duzu bere leihopetik pasatu behar, ahaztu behar duzu. Horretarako daizu dut, ahazteko. Eta lortuko duzu, Jonander, eta lortuko duzu. Baina, kontutan izan. Jonander, mundua ez dela beti jai, Inoiz tristea ere bai. Inoiz tristea. Beti da tristea. Animo, gizona! Baina nola nahi duzu animatzea. Eta bihotza, txorinek hartziz bete da. Eta umore sustua. Zeitz politak, Jonander. Agur batirako. Ez tokiru irratiko ez galdu esperantza saioa izan duzu hau. Zuretzat, bizitzeko esperantza galtzen ari zaren horrentzat. Gaur berri pozgarri bat daukagu. Lanpostu bat libre geratu da. Diputazioko funtzionario lanpostu eder bat. Zurea izan daiteke ez galdu esperantza. Eta zuk hiltzeko gogoa duzun horrek deitu eta azken bultzada emango dizu. Eta orain saioari amaiera freskoa emateko kanta alai bat. Trikitrisa, hau, Maurizio! Hautzera despedidea, despedida biziztea, hautzera despedidea, inozarik egin barik azerre dauka jendea. Milaka kanta dago gure kantutegian, Eta zuek galdetuko duzu zertarako hainbeste kanta. Esate baterako,
Ascensorean eguraldiari buruz hitz egiteko. Esate baterako. Euskal musikari esker, inoiz izaizue berriro gertatuko isilune ezeroso hori. Ze pisutara zoaz? 57. Eta zu? 58. Ez dute isiltasuna soportatzen, baina batean ora gertzen da euskal musika haien erreskatean. Itxasoa laino dago. Baionako barraraino. Aha. Euriz da... Bai nausia, euria da, gure lurra guztia da. Goizeko euria artean. Ez da euririk sartzen maitia ari ez duenean, ai. Esaiozu euriari berriz ez jauzteko. Esaiozu! Aste artea, euria beti bera lanik ezagiteko, Ego lanera! Plisti-plasta... Plisti-plasta... Mela eta... Aize egoa, gau epela, ilargiaren argi... Joan zen uda, eta negua heldu da. Enau izutzen negu hurbilak udazkeneko beroan. Egu berririk ez, guretzat. Aizea dator, ifarraldek. Eguzkiak, urtzen du goian, gailurretako elurra. Negua joan data. Ego berotik, ekaitza. Izotzondoko eguzki, neguaren pare. Oi baldorba, eguzki eta izeidor. Zure pisura heldu gara, ja? Hain askar. Zuk baduzu presarik? Nik ez, eta zuk? Ez da nahi. Aizu, eta egongarren pisuraino joaten bagara? Primeran! Lau haizetara, garajetik handik gora. Aurren musikari buruz hitz egingo dugu orain. Ai, aurrak, ze politak, eta aurren kantak, ze politak. Seme alabarik duzu? Aur txikiak, zehazka umeak. Gau osoa esnaturik ematen duzu zure umearen negarrekin. Eta goizaldean lanera biatzen zara lerragin da zure umea zehazkan logoso beratzen den bitartean. Lasai! Honek badu bueltarik. Larrutik ordaindu dezala. Erabili euskal musika. Haurtxo txikia, zehazkan dago, ama emaiozu ditia. Aita gaizkoa, tabernan dago, pikaro jokalaria. Zer? Otsoa! Trumilka ziren etorri! Harrapatzen bazaitu! Harrapatzen bazaitu! Jo! Tabertan! Hilko zaitu! Aita! Aita semeak tabernan daude! Ama, ireki atea! Zabalik badaukazu, bertako atea. Galduko duzu eta bigarren antia.
bai eta bide batez, zure hankarrian. Nor da bilor! Atoz, zure bilanen bileni. Atoz, zure bilanen bileni. Ama, piztu argia! Zer izkutatzen duen, ez didanean ikusten uste. Zer gertatzen da? Dena nori da. Nor! Zer egin daute gano. Nik ez erret, ama! Zure ama hilda lanagitota. Zertarako dan bizitza jakitera iritsi gabe. Amatxu hila! Ta ziur zure aita ere bai. Nola! Dali gabe. Ama! Zaude izile gaurra. Desegin, egarri. Onditzen zeranean, ikusiko duzu. Isilik egotea, zenbat balio du. Loa txun berde, loa. Más gusta! Zenbat kantak, epaitegi kantak, astentzore kantak, zehazka kantak. Bueno, ja, bukatzen ari da, seminario hau. Eta Telleria doktorea. Telleria doktorea. Ai, parkatu ez, pentsatzen ari nintzen. Nik ere behin, pentsatu nuen. Euskal musikarik ez balego, non egongo lirateke gure kantak? Hor egongo ziren, nora ezean, izarren hautsan, goiko mendian, ilargi erdian... Edo agian beste nonbait berreinkarnatuko lirateke eta beste batzuk kantatuko lukete, beste hizkuntza batean. Beste hizkuntza. Imaginatzen duzu, Oskorrik, Kansas Cityko musika talde folkia izango balik. Bai. This morning I woke up feeling very lucky because I have all the time inside of my coffee. I don't know what will we have if we are in peace or war, but just in the case anymore, I shall go there for. This is the Patago that I love the most. This is the Patago that I love the most. Eta Pancho eta Pello Sicilian jaio izan baria. Il figlio dei Zian è un bravo ragazzo, il suo coraggio non è cosa di lato. Signorina Marietta può sentire emozione quando il Giovanni va via e c'è della prisione. Signorina Marietta può sentire emozione, il suo coraggio non è cosa di lato. Eta itoiz, Pariseko Cartier Latinoan. Non jamais si. Je suis heureuse. Et bien sûr que ton père, il est aussi. Mais dites-moi, parlez-moi maintenant à propos de ton foulard blanc. Au-dessus des 4 étoiles, la lune, moi et toi, du regard en haut. Ta pommée dans ta main, un petit poussé soudain. Il viendra vers de moi, et encore nous serons de bonheur dans le fête de n'importe quel village. Eta Xavier Lete, Rio de Janeiro, jaio izan baliz. Hori ez.
Onde bus está? En que prazo pastor do Urepel? Pra cima das montanhas, escapando silencios a memória do futuro. Onde você está? Em que prazo pastor do Urepel? Pra cima das montanhas, escapando silencios a memória do futuro. Eta agur jaunak Alabamako kotoi soroetan Barkatu, guztia errepikatu behar dugu. Broma bazen, Belardo geratu da. Eskerrik asko zuen parte hartzagatik. Eta, joan baino lehen, etxera zoaztenean eta interneten ikasgaiak ikusten dituzunean gustatuko litzaigu zuen iritziak jasotzea. Feedback. Webikoitza. Beitu, berehala, hiru mezu. Hiru atsegin. Atsegin. Gure ikasleak ez diran nire krema hidratantea bezain topikoak, ez, emotikonoak dira. Betu, lehenengo hau enuen ezagutzen. Zelakoa da? Epel, lodi eta punta motza. Eta zuk nola interpretatuko zenuke? Irakurketa anitzeko mesua da. Bigarrena soka bat da, lepo baten inguruan. Irakurketa anitza honek ere. Duda barik, bai. Hirugarrena testua da. Unibertsitateko erretorearena. Kalean zaudete, bildu zuen gauza guztiak eta zoazte porkulo hartzera. Beno, ez da oso esplizitoa. Sugerentea da, baina. Iluna aldi berean. Irakurketa... Anitza. Eta gainera, betik eratuko zaigu unibertsitate pribatua. Hau zen unibertsitate pribatua. Errektore jauna, altzaten ez duzu gure ikastaroaren espiritua ondo jaso. Lerro artean irakurri behar dena. Berriro azalduko dugu argiago ea oraingoan ulertzen duzu. Mesedez, musika epiko pixka bat, jarri alduzu? Bale, eskerrik asko. Gure herriko musika defendituko duk. YouTuberen kontra, Spotifyren kontra, arrakasta ebakuntzaren kontra, Operación Triunfo. Defendituko dut gure herriko musika. Galduko ditut soldata, paga ekstrak, oporrak,
galduko ditut trienioak, dietak eta inzersoko bidaiak Benidorrera. Baina gure herriko musika defendituko dut. Gitarra kenduko didate, eta ukelelearekin defendituko dut gure herriko musika. Ukelelea kenduko didate, eta durutarekin defendituko dut gure herriko musika. Turuta kenduko didate eta abotsarekin defendituko dut gure herriko musika. Ahotsa kenduko didate, eta esofagoarekin defendituko dut gure herriko musika. Esofagoa kenduko didate, eta eskrotoarekin defendituko dut gure herriko musika. Ni mutu geratuko naiz. Nire esofagoa galduko da, Nire eskrotoa galduko da. baina gure herriko musikak iraunen du zutik. Irakatu zen bizigai, hautsartatikan ustekabean, noiz baitinaben guernai, eta horre